Egun hon danuri. Zure izenak ni Gasteizera naz, eta bera aitzi behar da. Bai, Maristak ikastetzetik gatoz, nire Durangotik, hamen parin gatoz, hor goizan oso hor basokin duguna etorteko. Eta, bai guztatuko nintzen guke, esatea, gaur eguna, tokatu zeigula izatea talde handi baten abotzak. Bai? Eta bai gustatuko litzeguke astean ez eta pizkati arraro irudi hitzaldi hau edo txarratzu hau emoten eskerrak hemen dagoen pertsona bati dela Mari Josea Damien izan zala gure traktorea bai hasi zala berritzeguneagaz batera lanean eta esan gaur kontatuko duguna goberak nahiko errore edo deko, bai? Horain arte entzun dozuen izan da eskola bat nahi dut kokatzea, bai? Zegun, klaro, ez deko, ez dede atzerik, ez dede atzerik. Bai? Gut deko batziarguek eta lanbide zikoek. Bai? Beraz, zaitasuna be bai, erronka bat zan, zuke guretzako, erronka itzela. Eta, nola baitean ikusi denoena, lanbideziketan, hainbat urtena, zebitzate da, lanien, amaunken bidez eta talde lanien, Virginiak edoen esan da, uste osa kolaboratiboari buruz, ez? Kolaboratiboa egiten, zan egon ba, beraik egiten bat ima da bie, eta bera enpresa bat doa zie, eta han, ondo egiten bat ima da bie, zer bat ikuk ez. Bai? Agos lehen gendun, eta buk dekomun filosofia da, sartzen garenean, sartzen gara danak. Bai? Eta sartu ginen danak, pausuz pausu. Bai? Orduan, hori da, haitzero rekrutatzen dut zer bizitzen. Ba, guak ginen, 2013an. Ikase, egiten, zailakase batzu, eta hasi ziren beraien aldetik, formakuntza, zutu online eta egiten, eta hasi ziren egitura batzuk probetan, poliki, bakoitzak gura zabena. Eta, ba, Marisko pasi izan, grina hori sortzen, da, beste hainbat hasi ginen. Da, 2014an, ba, jazaldu ginen, bueno, hasi ginen, berritzegunetik formakuntza jasotzen, biketik formakuntza jasotzen, da, gure zuenaiko taldeak bi esan zuen, oza, honetan, ba, gostua egin behar genuela, eta hortan sartu eta gurritu behar ginela, eta, ba, sartu ginen, lehenko bat zirroko guztu guztiekin, eta bertan sartzen ginen, irakaste guztioz. Gero, 2015an, hasi ginen, lehenko eta bigarren mailan, hemen jarretan, biketko bigarren kursuan, orokortze kurtzatu dara. Jazartzen ginen dano, ontan sortu genuen ikaskuntza kooperatiboko batzordea, eta hortik ondaino mantendu dugu astean behin biltzen garela, eta berdainan dano sartzen gara. Da, pasan urtean, eta aurten jasa, pasan urtean zen zen sendotze plana, eta ja aurten jara gauz, laugarra urtean batxilergo guztia sartzen garela eta egiten dugula lan kooperatiboan. Irakasleekin, irakasleak formakuntza jaso dugu, bai berritzegunetik, bai biketik, bai beste kanpo formakuntza jaso dugula, adibidez, pasaren urtean egin genuen bat ebaluaketan bakarrik, oinarrituta, porque hori izan guretzako zailtasun handia txokatzen zituen esparrua, da horregatik horretan eginean. Gero, batzordea, oso ezinbestekoa izan da hau dana koordinatzeko, porque holako sartzen gara maila guztietako irakasleak eta arlo desberdinetakoa. Polo pala, tutoreak, zientzietakoak, ikatekoak, elektrikoak dara, sartzea hor, eta egiten dugun ekintza, arlo guztara bera daude planteaturik. Gero, modotu ditugu gure programazio guztia. Daudela, danak ditugu egitzak ikaskuntza kooperatiboko antolaketa berezi horregaz. Eta minimo batzuk zehaztu ditugu ibete didaktiko bakoitzeko, adibidez, gutxienez erakit didaktitugu hiru egitura kooperatibo. Osea, pentsamendu errutinak be, adibideak ditugu. Baloaketa, gero esanez, momentuz, izaten dugu bakarrik, irubilatean behin, egitea ikasgai bakoitzen. Eta adibidez minimo batzuk zehaztu eta zehaztu behar dituguna.
Bai, uste dut, basun. Ah, eta gure, barne formakuntza egiten dugula gube. Osa, irakasle berriak etortzen direnean, aurton bakarrik esan ditugu hiru, kolo kual oso horrez esan da, tutore bat jartzen diogu bakoitzari eta ba, arlo guztietik praktiketan azten dira. Osa, ez, azten dira koizio dinamikak egiten, gero egitura batzuk hasi dituzte eta hori egiten dituzte, eta gero ja, azkenengo momentuan, ja, ebaluak eta ba, egiten egiten dute, eta parretu, segien egunego ba, egiten dute, edo danarako aiak martzan jartzen dute. Oso erraza da guretzako, porque nola dano gauz horretan mugin duta, osea, lagundu aldugu, bat direz, berak ikate ematen du, da etorri dan irakasle batek ikate ematerakoan, ba, bera programan txileta guztia izan da egin da, ja, kooperatibo moduan, beste irakasleari izan da erreza, porque badak izan egin behar, noen ez du plangintza egin behar, baizik eta nola jadalpan egin da, jarraitzea erreza egiten da. Beste kasu batzuetan ez da erreza, baina, bueno, bat agudet da, eta horregatarako tutorea, badago bertan laguntzeko asmoz. Eta gero, ba, ikasleekin, ba, hau behar komentatzen duzta gauza hainka. Ikastetzea etortzen dira ikastetzea eskintakoa ikasle asko, eta perfilak ez oso desberdinak. Orduan, gero eta gehiago etortzen dira ja jakinda edo erakita ikaskuntza kooperatiboko egiturak. Orduan, hasi dira esaten, jakiten zaintzuk diren, bai eurak, eta bai zaitasuna, porque ez da erreza, modu tradizionala guztia alde batera, eta zuzenean mugitzea eta zuzenean kooperatiboko metodologia honetan. Baina, bueno, normalean dituzten gauza oso positiboak dira, eta ikasle hori ez da lehen bat inbadiogu, esaten dutena da, beti eskertu dutela hemen egitzen duten prestakuntza hori, gero unizatetean eta dormeako zikloetan eta olakoetan, bai gertzen dela, nola, ja, badatate hori den prestakuntza, horreko prestakuntza hori lantaldean egintzeko. Eta hori da, darroak egun guan, ba, etortzen dana, oza, ja, eraman gogaitu bertara, ez dakago besterik. Bai? Eta, bueno. Aitzirarek esan badan moduen ez, ikastetze ezberdinetako ikasleak etortzen dira gurera. Da, klar, ba, tutorekin berbe egiten, lehenen urtetan, familietan kezka handia zegoen. Berez, ez eosielako oso ditute, bueno, olako ebaluaketaz, eta badak, izo, batzutan juten ziren ikasleak, esaten, ba, ezken nik bitxu nota hau, ez dakizer, badakizer, ez? Eta gure artean komentatzen, eta ebaluatzen, esaten, ba, eta zer batik ez dugu egiten familiekin batzar bat, baina batzar bat, kooperatiban gauz ez, kooperatiboa. Hau da, beraiek egitea, beraiek bizitzea, beraien semiek egiten dutena. Eta, kriston bildurra gaz, gurtu izan zen, ia zer, eta, bueno, pentsatzen genuena, ba, zegoen jendea. Bueno, nola baiteko zegoela nahiko ondo entzuteko, da beste batzuek, bueno, eskor, ez da? Baina, egin genuen pizkal modelaje, egin genuen bideotzu bat beba ikusteko beraien semiek zelan egiten zuten, ez? Estruktura bat, egitura bat, beraiek, bueno, bat bidrago ipine dugu, baina ikusten algo zuen argazkian zer, gero, pio baien detor izan, eta bat bidrago hori izan zen, bat bi ene, bai? Baina, bai, ziurtatu egin genuena zarreran, izan zen eman genizkien hainbat zenbaki, nola baiten amurtzeko taldiek, eta ikusteko beraien bizitzeko bere zer bizitzen dabeen bereen zemiek. Eta amaitu genuen, bebai, egitura aprobetzatuta batzen beraien kezkak, eta zer gauza positiboak ikusten zituzten, eta zer gauza negatiboak. Da horret, bebai guri lagundu egin zegoen pide bat, ebaluaketa bat egiten, eta hainbat esparrutan, buelta bat emotea, ebaluaketa horretan. Eta gehien kezkatzen zirena zen ebaluaketa. Osa, zelan egiten genuen guk horrein ebaluaketa eta zelan eragiten zuen haien umeenak. Eta guk azaltzen diguna beti da, hau egiten dugula, hau adostu egin zen genuen. Osa, irakasle guztiok hau adostu genuen. Eta ikaskuntza kooperatiboa da nota osoaren eropa malaua. Osa, dakau alde batetik elburu teknikoak eta elburu tekniko guztiak eta den dizela eropa larogeia. Eta gara dago betiko jarrera. Baina jarra horretan sartu indugu ikaskuntza kooperatiboa. Horretan dauzkazuta eta alde planak, zagin egunerokoak,
irakasleen behaketak, eta hori dana dakagu errubrika, bueno, txikira ikusten da, horrarako errubrika baten sartute. Ikasleek ezagutzen dute errubrika, badakite zer baloratuko dugun, eta beraiek egiten dituzte gero, oza, badakite zen hondik abietuko garen. Oso importantea da, porque azkenean beraiek nahi dutena da zurrak izatea, eta saiatzen gara, askotan saia da, saiatzen direlako, zera, hau gara da, azken finean, emetik lortzen dugu kalifikazioa. Baina guk nahi duguna da, gure burua da, evoluzioa ikustea. Eta hori zaila egiten da. Oba, guk emetik, da, modu bat jakiteko baiek zer nahi dugun, zer lortu behar dugun, eta bere burua kokatzeko non baiten jakiteko hori zela nobetu dezakegu. Horretan gabiz lanean, ondin hau da gure erronka gaur egun ebaluazioa, eta zeran egin, eta zeran bidezkoa izatea, eta bueno, ba, horretan gabiz murri duta. Batzi dier. Eta? Zio dut nolai dira galetzen badin ez, batzi dier. Zerko batzi dut ondoren. Eta Virginiak izan digunen ez, denbora, ez? Gure kezkarik handiena denbora, denbora, ez? Ba horra onarketa batzuk egin dugu, eta esan dugu, ba, zergatik ez teknologiak, edo aprobetsatzen ditugu teknologiak nola baitean, ikaskuntza kooperatiboen oinarriak, bai, azuen ez binen zer dien, ikasraikin egotea, ez? Orduen, hasi dugu egiten, irakasle batzuek flip classroom, pizkatzo bat ikusteko, nola baiten buelta emoteko klaseari, bai? Eta berez ez, gau soituta espliketan, ez, egitea ariketan, nire dira ez mateko jota ganaz. Egitea ariketan, baina ariketan non, pero ja, azkenean, etzien, bere bakarrik, inoren laguntza barik. Orduan, pizka bat, kontzeptu hori aldatzea, eta egin egitea klasean. Eta gero esan dugu, etxe horrekin dugu lagutan formakuntza gehiago. Hau da, entzuten duguna, erakutzen duguna, eta, bueno. Hola, nire gu guzu transparentea gara. Probatzei horror, esan zen edat. Eta nik egin dudaz bi edo iru gauzatzu, eta ondo, bere eko sopostik. Beraz, edo horretatik jarraitza pentsatzen dugu. Haren drive eta olakorrantzak kooperatibulako zelabigarriak dira, eta azkaitan amantan dugu. Teknologia da bide bat, ez da, ez, elburu bat, da bide bat, geure behar eskona, azkenean, irakaskuntza zein da garrantzitzuna, kontaktu, ez, horre egotea. Ba, teknologiak erabiltzea, azken finean, hori horretan denbora gehiago izateko. Bueno, eta lehen esan dugu, bidezik eta dugula, eta gu beti izaten dugu, kristuan sortea dugula, gu bat zirrakuet, eta bidezik eta dugulako aluen. Zergatik, bueno, ba, etengabeko, bai, ikerkuntzan eta berrikuntzan dauzelako. Eta enpresakin, hainbat lotura, hainbat ez, kristuan lotura izateagatik, bebai horrek emoten dugu, bebai, nolabaiteko zer eskatzen da, ez? Azkenean, bai unibertsitatean, bai egun maiako zituan egida, amaituko da horiek, edo enpresa baten, edo olako baten, ez? Berai edo aramatzatea, hainbat urteia, nahiko urte, etekin handiko zikulak, ziur aski hori entzun duzuen, hamiz bai terratitik edo, atzo gaino izan zen, aurkezpena, plan basiko de formazioa profesional, bai? Eta hau egiten dutena izaten da kolaboratiboa. Baina erronken bidez egiten dutena. Dan-dan erronken bidez. Urtzen dituzte ikasgai guztiak, planteatzen dituzte ikasgai bakoitzien zer nolako elburudekien, eduki elburuak, eta apurtzen dute, ikasgaiak. Da erronkak planteatzen dituzte interdisziplinarrak. Orduan, bueno, ba, bideudekun sortea da, horretan, bueno, adituak ditugula, eskolan, eta aprobetsatzen garela, beraien ezagutzaz, beraien, gehien bat, izaten da, bai, konfliktuen kudeak itetan, eta olakoetan, ba, ordeku asesoriak. Bai, eta, aurten, hasi izan dugu, zeberei konturatu dira, bai, kooperatibotik, bai, gauza asko atara aldituztera. Hormon, hasi gara,
egiten uneak, beraien eta gure artean, bai guk hartzeko beraiena eta bere gurea hartzeko. Bai? Eta erronkena, bueno, ba, labok esan zigun, ez? Nik uste dut, azkeneko irailan izan zara edo ez, urrengo pausua zara, guk erronkak esaten dugu, proiektuak, nahi dozu nudu benezan, ez? Zeran, hazi, zartzen, ez? Zeran, ze, berez ikarriak ez dauz eukute, bueno, ba, hazi gara, pizkatzu bat, pizkatzu bat, bai? Zeinetan da errazen, guztiontzako, ba, bueno, ba, ikatetan, ez? Holanda, ikatetan, ikatetan arronken bidez egiten dugu, eta hasi dugu ba beste ikasgai batzuetan, bai, erronka txikitzuak egiten, eh? Ematen adibidez, gero egin zan geografia eta historian be bai. Baina, bueno, hau bonifikazio moduen be bai, eh? Bonifikazio hitza hori entzun dugunak behin eta berriro. Ez dakite. Gureak rintzat igual zegoena txikitatik hasita normalian, ez? Ez daki ez, dauzo soituta dana oso metodikoa izaten. Orduan horrek ematen dutzi, bai, kreatibitate eta, bai, bega da, bakarri. Eta urtego, urrek urtegi begira, ba, egilen bat esan dudan alean, ebaloketan hori evoluzio hori bilatzeko, ba, feedbacka da guretzako importantena, oza, zelan beraien ideiak eta beraien ausorketak hautu, eta gureak guk ditugunekin konpartitu eta ikusi, eta horren evoluzioa garapena ikustea. Hirurehun eta hirurogeiko ebaluazioa, oza, autoko eta hetero ebaluazioa egitea, hori da berdina, feedbacka hori. Gero, erronkak eta mikroerronkak erabiltzea, porque azkenean hori da guretzako urrengoko helburua. Eta aurten egingo duguna eta urrengo kurtzora begira izango da ba, gamificación eta flip classroom formakuntza, izango ditugu aditu batzuk ikastetzea, etorriko direla hau live lancer. Eta gero, ba, urrengo ezagurteko hasierako egunetan egiteko, ba, dago, erronka bat, ontze, presentu behar duguna, porque azurketa egin dugu eta pentsamendu gure eraginkorra izango dela, erronka bat, kompetentzia transversalak lantzeko, da igual kohesio dinamikak eta bertan sartzea, ba, olako talde izaera lortzeko, hasieratik ero kurtsoan zehar hori garatzeko, errazago izateko. Eta, listo.